Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 6:19 minutu pasa diren honetan, Zubizarretak eta Alberdik Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatu duten buruz-buruko B serie txapelketako final zortzirenetako bigarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gogoratu, kanporak eta zela, Zubizarreta zen favorito eta pronostikoak bete ditu ataundarrak 22 eta 15 gain ditu du Unai Alberdi Azpeitiarra eta honen bestez buruz-buruko B serie txapelketako ligaxkan izango da iraitze Zubizarreta. Atzo jada Donostiako Atano hirugarrenean lehen ezustekoa izan genuen, Aldabek Matari 22 eta 10 irabazi ziolako, gaurkoa bigarren norgehiagoka zen, gaurkoan ez da ezustekorik izan eta pronostikoak bete dira. Norgehiagokari dagokionez, Iraitz Zubizarreta oso ongi hasi da eta oso ausart batez ere. Sakearekin behar bada ez du nahi bezain beste asmatu, askotan Unai Alberdik sotamanoz eta sartzeko beta izan duelako, eta hor gainera Unai Alberdi oso pilotari arriskutsua da, sotamano naturaleko pilotaria baita, luze jartzen duen horietakoa, eta naiz eta horrez duen asmatu, gero bigarren pilotaka da horretan, oso ongi aurreratu da, sekulako gauza sinestezinak egin ditu Zubizarretak bere efekto horrekin, hain bere duen efekto horrekin min ikeragarria egin dio Alberdiri eta hasieran oso nagusi izan da, 5 eta huts aurreratu da hain zuzen ere, gero Alberdik izan du bere unea, sakean asmatu du askotan, Zubizarretak erantzuten zion, baina bigarren pilotaka da horietan behar bada partida hasieran baino askeago ikusi dugu jada puntu batetik aurrera. Jada bi tantu egin dituenean askoz ere askeago ikusi dugu, Zubizarreta 5 eta huts aurreratu den horretan oso lotuta ibili da Azpeitiarra, batez ere pilota luzatzerako garaian, hori baitzuen gaur bere abantailetako bat, Zubizarreta baino pilotari luzeagoa dela Unai Alberdi teoria mailan, baina hasiera horretan hori ez du baliatu, gerora ordea pixkanaka hori baliatzen joan da, eta Zubizarretari ere min egin dio. Zubizarretak eusten zituen pilotak, baina gero aurrean eta bere buruari aukerak ongi sortu dizkio eta fin aritu da partidaren fase horretan Unai Alberdi. Gerora ordea berriz ere Zubizarretak sakea hartu duenean oso erasokor jokatu du, oso erabakior aritu da, berriz ere sakearekin behar bada ez du asmatu, baina lehen da biziko etenaldira 12 eta 7 aurretik iritsi da Zubizarreta, eta hor jada ideiak oso garbi zituen pilotari ataundarrak. Gerora ordea pixkanaka aldea ere handitzen joan da, Unai Alberdi amiltzen hasi da, eta 19 eta 10 ere aurreratu da Zubizarreta, bigarren etenaldira 18 eta 9 joan dira, hemen Iraitzek asmatzen jarraitu du, piloteoan nagusi zen, deabrukeriak eginez, oso ongi erabili ditu gaurkoan berak bere eta oso bere dituen baliabide horiek, eta hortikan aurrera jada gehiago izan da, 19 eta 10 ere esan dugu aurretik ipini dela, 15eraino ere iritsi da Alberdi, sakatzen oso ongi eta bigarren pilotaka da hori bikain baliatzen, eta hor sufriarazi dio Zubizarretari, baina gero pilota bat kanpora joan zaio eta hortik aurrera azken bitantoak Zubizarretak egin ditu. Esan bezala, sentsazio onak utzi ditu Zubizarretak lehen norgehiagoka honetan, behar bada diot, ala delako sakean geixeago asmatu beharko du hemendik aurrera, baina sentsazio onak utzi ditu, eta Unai Alberdik, agur esan dio txapelketari, lehendabiziko partida zuen buruz-buru 2 urteren ostean. Favorito zen Zubizarreta, etzaio aurkaririk errazena tokatu, ez da gutxiagorik ere, eta orain lanean segi beharko du Azpeitiarrak. Hauxe beraz, esan beharrekoa, Zubizarreta barrura buruz-buruko B serie txapelketako 6. pilotaria izango da ataundarra. Hauxe beraz, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.